Erromantizismoa, mugimendu kulturala eta espirituala zen aldetik, presentzia haundia izan zuen eta dauka gaur egun ere, Euskal Herriko gizataldearen izaera deskribatzeko orduan. Teoria erromantikoen ezaugarri anti-industriala, Euskal Herrian baserriko bizimoduaren aldeko diskurso bilakatu zen. Literaturaren baserritartzea eta lehen aldiaren nostalgia, hortxe daude Eusebio Azkuerengan. Mende amaieran, kondairen aldeko korronte indartsu bat sortuko da hortik. Subjektibismoarekiko eta niarekiko ardura argi agertzen da idazki literario asko eta askotan. Bere baitatik idazten zuen etxahun bertsolariaren gandikasi, eta bilintzen ganaino niaren presentzia izugarria da Euskal Lirikan. Izadiari emandako garrantzia, historiaren utxaltasunaren aurrean iraunkortasunaren simbolo dena, euskal erromantizismoaren oinarrietako bat da eta hogei garren mendea nahikoa aurreratu arte iraundu. Lirika da emeretzigarren mendeko euskal literaturaren produkzioan lekurik zabalena hartzen duen generoa. Lirika horretan, gaiak eta kontzeptu handiak baeturik ikusten dira. Alde batetik gutxi idatzi zelako, eta bestetik argitaratzea oso zaila zelako. Arazoak arazo, esan behar da, Ricardo Navas Ruizek erromantizismoa definitzeko proposatzen dituen oinarrizko ezaugarriak emeretzigarren mendeko euskal lirikan argi eta garbi agertzen direla. Eusebio Azkuek historia nazionalari emandako garrantzia Etxaunen niaren erabilera Amodio sentipenean oinarritutako bilintzen lirika Elizan buru eta Arrese beitiaren aberriaganako sentipena iparragirrerengan gizagatazkek hartzen dituzten ezaugarriak. Larresoroko eskolako idazleen joera bukolikoa. Hizkuntza mailako berezitasunaren bilakaera. Bereizgarri lokalisten bilaketa. Izadiaren presentzia nagusia. Adierazpen indarra horiek lirateke emeretzigarren mendeko euskal lirikaren zati handi baten ezaugarriak. Azken batean, poesia erromantikoaren aurrean gaude.